Eta dagoeneko Salernora bidean daude Aita Mari ontziak erreskatatu zituen 172 pertsonak. Sahara hegoaldeko herrialdetakoak dira gehienak eta Tunisiatik abiatu zirela uste dute. Den azterketa medikoen arabera guztiak daude arriskutik kanpo. Salernoko portuan lerroratuko dituzte eta bertara iristeko egun eta erdi nabigatu beharko dute. Kaixo, eguerdion Aita Mari, erreskate ontziak 172 pertsona erreskatatu ditu Mediterraneoan. Ontzia Salernora bidean dagoeneko eta bertan lerroratuko dituzte salbatutako pertsonak. Lehen azterketa medikoen arabera guztiak daude arriskutik kanpo. Aita Marik 172 pertsona erreskatatu ditu gaur gauean guztira 7 txalupatan banatuta zeuden 284 pertsona lagunduta. Aita Maritik kanpo gelditu direnentzako laguntza eskatu eta segurtasun jakak eskaini zaizkie beraien segurtasuna bermatzeko. Laguntza eske hortan, Nadir belaontzia gerturatu da eta 4 ordu pasa ondoren italiar kostazinak ere bai. Gelditzen ziren denak eramanaz. Aita Mari egun eta erdiko navegazioa egitera behartuta dago, Salerno izan baita Italiako agintariek emandako lehorreratzeko portua. Une honetan, egoera kontrolpean dago, baino 172 pertsonek, hauen artean 73 haur kalean egin beharko dutelo portura iritsi aurretik. Eta ELA sindikatua ordezkaritzarik gabe geratu da Novaltian. Orain Komisiones Obreras sindikaturenak dira ordezkari guztiak duela 3 hilabete bukatu zuten orduan Europako grebarik luzeena zena eta Komisiones Obrerasek bereganatu du ordezkaritza guztia. Komisiones Obrerasen oso balorazio positiboa egiten dugu Novaltian ateratako emaitzen inguruan. Hau da, 3 delegatu hautatzen ziren eta 3 Komisiones Obrerasenak izan dira. Zentzu honetan, gure ustez, argi eta garbi langileek sostengua eman diote Komisiones Obrerasi eta ez hori bakarrik baita Komisiones Obrerasen sindikalgintza ereduari ere. Gure objektiboa ez da grebak egitea eta greba luzeak egitea, baizik eta azken finean akordio batera aiatzera langileen eskubideak hobetzeko. Eta gure nortasunean daramago hasieratik bai negoziazioa eta bai mobilizazioa. Objektiboa langileen eskubideen defentsa eta langileen eskubide berriak lortza izan behar du ez greba luzeak egitea. Eta indarkeria matxistaren biktimentzako gida aurkeztu dute Eusko Jaurlaritzak eta EAEko auzitegi nagusiak. Salaketa jarri ondoren eman beharreko hurrengo pausoak jaso dituzte bertan. Hurrengo helburua da indarkeria matxistaren biktimei informazio argia eta erraza ematea, erakundeak haiengana hurbiltzea eta konfiantza sustatzea. Hay veces Guretzat garrantzitsua da emakumeek sentitzea eta erakunden gertu gaudela esanez, eta hauengan konfidantza ere egitea. Justiziaren eremua arrotza egiten zaie hiritar askorik, urruna. Eta ondorioz, ulergarria da indarkeriaren biktima izan diren emakumeek ere segurtasun eza sentitzea salaketa bat jarri ondoren aurkitutako duen bidea ez dutelako ondo ezagutzen. Eta oso hori garrantzitsua da. Ondo ezagutu beharko dute zein den bidea. Horregaitik dira hain baliagarriak gaur aurkeztutako gidak eta eskuliburuak. Asteburuan San Juan bezperako osoak ospatuko dira Euskal Herriko txoko askotan. Urteko egunik luzena eta gaurik emotzena ospatzeko. Eta egunaren aitzakenen auzo eta hainbat herriko festak dira asteburuan.
Eguneko titularak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Aita Mari erreskate ontziak 172 pertsona erreskatatu ditu Mediterraneoan. Sahara hegoaldeko herrialdetakoak dira gehienak eta Tunisiatik abiatu zirela uste dute. Sea-Watch beak eta hegazkinak 284 lagun aurkitu zituen atzo goizean 7 txalupetan. Ontzia Salernora bidean da dagoeneko eta bertan eroratuko dituzte salbatutako pertsonak. Lehen azterketa medikoaren arabera guztiak daude arriskutik kanpo. Va bien igual. Vale. Oscar, no me dices nada y no veo nada, tío. Vale, contacto. Dime, es que no veo, sin prueba ya no tengo ni idea de dónde estoy, tío. Aita Marik 172 pertsona erreskatatu ditu gaur gauean guztira 7 txalupatan banatuta zeuden 284 pertsona lagunduta. Aita Maritik kanpo gelditu direnentzako laguntza eskatu eta segurtasun jakak eskaini zaizkie beraien segurtasuna bermatzeko. Laguntza eske hortan, Nadir belaontzia gerturatu da eta 4 ordu pasa ondoren italiar kostazioak ere bai. Gelditzen ziren denak eramanaz. Aita Mari egun eta erdiko navegazioa egitera behartuta dago, Salerno izan baita Italiako agintariek emandako lehorreratzeko portua. Une honetan, egoera kontrolpean dago, baino 172 pertsonek, hauen artean 73 haur kalean egin beharko dutelo portura iritsi aurretik. Gainera, ez da erreskate ontzirik egongo inguruan norbait arriskuan aurkitzen bada. Europak erantzunkizun zuzen bat eman beharko luke Mediterraneoan eta Atlantikoan gertatzen ari diren egoera larriei aurre egiteko. Pertsona hauek turista dirudunak izango balira, baliabide guztiak prest izango lituzkete lehenbailen laguntza eskuratzeko. Eta ELA sindikatu ordezkaritzarik gabe geratu da Novaltian. Orain, Komisio Soberera sindikaturenak dira ordezkari guztiak. Dola 3 hilabete bukatu zuten orduan Europako grebarik luzeena zena, eta Komisio Sobererasek bergaratu ditu ordezkaritza guztiak. Komisiones Obrerasen oso balorazio positiboa egiten dugu Novaltian ateratako emaitzen inguruan. Hau da, 3 delegatu hautatzen ziren eta 3 Komisiones Obrerasenak izan dira. Zentzu honetan, gure ustez, argi eta garbi langileek sostengoa eman diote Komisiones Obrerasi, eta ez hori bakarrik baita Komisiones Obrerasen sindikalgintza ereduari ere. Gure objektiboa ez da grebak egitea eta greba luzeak egitea, baizik eta azken finean akordio batera aiatzera langileen eskubideak hobetzeko. Eta gure nortasunean daramago hasieratik bai negoziazioa eta bai mobilizazioa. Objektiboa langileen eskubideen defentsa eta langileen eskubide berriak lortza izan behar du ez greba luzeak egitea. Eta Nafarroako ostalaritzan ditutako greba bertan bera utzi dute Komisio Sobererasek eta UGTek. Izan ere, sindikatuek lan hitzarmena berritzeko akordioaren aurrekoa egin dute patronalarekin. Beraz, San Fermin egunean ez da grebarik izango Nafarroan. Garrantzitsuak dira sektorearentzat, turra datorrelako gure herrialdera, eta espero dugu edo estimatzen da egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu.
Bestalde, ENE sindikatuak protesta egin du Donostian laborategiko haragia ekoizteko eraikitzen ari diren plantaren kontra. Sindikatuak adierazi du laborategiko haragia animalientzat eta klima aldaketarentzat onuragarria dela eta defendatzen duen diskurtsoak gabeziak dituela. Zelulen ugalketa erregulatu gabe dagoela hortarazi dute eta planta horiek CO2 isurketa handiagoa eragiten dutela diote. Politikan murgilduz Gipuzkoako batzar nagusiak geratu dituzte gaur goizean eta Xabier Ezizabarrena jeltzalea izango da lehendakari berria. EAJren, PSEren eta PPren babesarekin. Maiaren eraketari dagokionez, talde guztiek lortu dute eserlekua. Xabier Ezizabarrena hautatu dute Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakari. Goizeko 10etan ekin diote Gipuzkoako batzar nagusiak osatzeko osoko bilkurari. Lehenengo 51 batzarkiden behin betiko zerrenda irakurri dute, jarraian hautagaitzak aurkeztu dituzte. Bozketei dagokienez lehenik eta behin mahaiko presidente hautatu dute, EAJren Xabier Ezizabarrena hautagaiaren eta EH Bilduren Zelai Amenabarroren artean. Gehiengo osoarekin, alegia 27 ordezkariren botoekin Ezizabarrena jeltzalea izendatu dute presidente. EAJren, PSEren eta PPren babesa jasota. Mahaiaren eraketari dagokionez talde guztiek lortu dute eserlekua. EAJren esku geratuko da lehendakaritza. PSErena izango da lehendakari ordetza lehena, Jesus Zaballos de Ollanosen eskutan. EH Bilduk lehendakari ordetza bigarrena eskuratu du, Esti Helduainek. Idazkaritzei dagokionez berriz lehena PPrena izango da, Jorge Motarena, eta Elkarrekinena izango da bigarren idazkaritza, Maria Bitoria Izagirrerena. Batzar nagusietako lehendakariak legealdia eskerrak emanez hasi du. Hore eta ardura handia izango da zuekin batera erakunde honen gidaritza onartzea. Agintaldi berrirako erronkak ere aipatu ditu. Euskara, kultura, ondarea, berdintasuna, klima larrialdia eta landaguneak besteak beste. Egunero behar dugu eraiki dugun hori. Osasun eta gizarte zerbitzuak, lana eta ekonomia bultzatzeko politikak. Etorkizuna deskubritu beharrean, etorkizuna eraiki egin behar dugula adierazi du. Bestalde, EH iragarri du ez dela Frantziako senaturako hauteskundetara aurkeztuko. Irailaren 24 egingo dira frantses senaturako hauteskundeak. Espagnakeek apirileko proposamena baztertu eta zerrenda bateratu bat egiteko ateak itxi dituela azaldu du EH Baik. Gauzak horrela, Espagnak berari zein Alderdi Sozialistari zerotasun eskaza egotzi dizkie. Eta orain Lapurdira joko dugu izan ere 600 euroko isuna ezarri diote Txatxola gaztetxeko kideari. 2021 Lapurdiko herrian etxe baten okupazioan parte hartzeagatik epaitu dute gaztea. Horrez gain 6.200 euroko kalte ordainak pagatzera zigortu dute. Kideak ekintzaren zilegitasuna defendatu du eta gaztetxeak jaso duen zigorra salatu. Elkartasunerako deia egin zien atzo herritarrei.
Bestalde Iruñeko Buztintzuri auzoko familia bat kaleratze arriskuan izan da, baina bertaratu direnen laguntzari esker kaleratzea gelditu dute. Gaur agindu du kaleratzea Nafarroako auzitegiak eta kaleratzea eragozteko elkarteratzea egingo dute goizetik aritu elkarlaguntza sareak deituta. Karolina eta bere bi alabak izan dira protagonistak gaurkoan Iruñeko Buztintzuri auzoan eman den kaleratze saiakera batean. Kaleratzea eragozteko atariaren aintzinean elkarretaratzea egitera deitu du aritu elkarlaguntza sareak eta bertaratu direnen laguntzari esker kaleratzea ekidin dute. Badakigunez, familiekin eta auzokideekin Iruñerrian zein estatu mailan dagoen jende xumearekin hauen kontra egiten du eta hauek kalean utzi nahi ditu. Gerora, hemen Buztintzurin adibidez gertatzen ari da baita ere etxe bizitza bat baino gehiago ditu bloke honetan bertan eta bai uztailera begira zein abuztura begira etxe kaleratzeak ere aurre ikusten dira. Etxe hauek ez ditu konpontzen gainera testak eta hau egiten du auzokideak beraien etxeetan bizi ezin izateko, hauek kaleratzean gero berriz ere alkilerren prezioa igotzeko. Arituk salatu duenaren arabera, etxe bizitzaren jabea testa residenzial entrepresa da. Entrepresa hori funts putrea da. Babes sozialeko 11 etxe bizitza erosia ditu Iruñerrian. Etxe bizitza hori gainera jabego publikokoak dira. Momentuz, Karolina eta bere familia bere etxean geratuko dira. Epaileak auzi berri bat luzatu arte. Asteburuan San Juan bezperako suak ospatuko dira Euskal Herriko hainbat txokotan, urteko egunik luzena eta gaurik motzena ospatzeko. Eta egunaren aitzakeren auzo eta hainbat herriko festak dira asteburuan. Heldu da urteko egunik luzeena eta gaurik motzena. Eta hori ospatzeko su txipiak piztuko dira Euskal Herriko 11 txokotan. Herritoak, lagunartea, familia eta uda heldu delaren postasunaren sentsazioan bilduta, dantzak, kantua, txopua, jatekoa eta edatekoa izanen dira protagonista gau berezi eta magiko hori ospatzeko. Batzuk gauza txarrak sutara botako dituzte, eta bertze batzuk nahi dutena proiektatuko dute garrarixo. Bertze batzuk sua saltatuko dute, behin edo 3 aldiz, eskutik helduta, edo bakarrik. Eta jatunenek xinger pusketa batzuk erre eta afaltzeko probestuko dute. Baina dudari gabe, gizakia, natura eta unibertsoaren magia lotzen dituen festa da San Juan bezperakoa. Udaburuari onkixina egiteko eta San Juan suaren aitzakiarekin, heldu da festa zaparra da Euskal Herriko auzo eta herri aunitzetan. Eta kulturarloan Bilboko kaleak antzerkiz eta artez bete dira Bilboko kalealdia ospatzen ari baita. Ekainaren 19tik 24, guztira 34 konpainia eta 16 estreinaldi izango dira bertan. Bada 11 telebistako lantaldeak, Pizzi Faktoriak, asfaltoaren azpian euria euskal ikuskizunaren aurkezpenean izan da, ikusi. Bilbo kaleko antzerkiz eta artez bete da. Bilboko kalealdia ekainaren 19tik 24 ospatzen ari da. 34 konpainia eta 16 estreinaldierekin. Jaialdiak 79 emanaldi ditu, 11 euskal konpainiaren eta nazioarteko 23 konpainiaren eskutik. Jarduera guztiak gainera doan dira. Kalealdiaren 24. edizioa da aurtengoa. Hainbat ikuskizunez gozatzeko aukera eman du jaialdiak eta aipatu legez estreinaldiak ere izan dira. Horien artean dago Pizzi Faktoriak, asfaltoren azpian euria. Proposamen ibiltari bat da eta espazio publikoko bizitzari buruzko hausnarketa komunitario bat da. Eta publikoa 2021. urtean kokatzen du.
COVID-aren omega sahiesbidearen ondorioz 10 urtez konfinatuta egon ondoren kalera berriz irteteko ordua da. Ostegunean aurkezpen egin zen eta 100 pertsona baino gehiago elkartu ziren bertan. Eta gidariek beste errealitate batera igarotzeko instrukzioak eman zizkieten. Zorrotzak izan ziren gainera, argi esan baitzieten instrukzio guztiak bete behar zituztela. Ohartarazi zuten ere, errealitate berri hori motelagoa dela, eta hala izan zen. Ikusle guztiek entzungailuak soinean jarri dituzte kontakizuna jarraitu ahal izateko. Eta Bilboko kaleetatik bueltaka ibili ziren instrukzio edo agindu horiek jarraitzen. Nora ezean, bata besteari segika. Adi jarraitu zituzten entzungailuetatik emandako aginduak. Ikusleek soilik zentzua ikusten zioten, hurbil zeuden gainontzekoentzat isiltasuna zegoelako. Edonolare, Piscifaktoriak asfaltoaren azpian euria ikuskizunaz, ostiralean eta larunbatean ere gozatzeko aukera dago kalealdia jaialdian. Tabakalerak That Time inauguratu du. Zentroko erakusketarik handiena Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egindakoa sorkuntza garaikidetik abiatuz. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute. Museoko bilduma da erakustaren jatorria eta orain Donostian dago erakusgai. Artearen eta memoriaren inguruko kontakizun bat proposatzeko. Denbora ulertzeko Donostiako Tabakaleran dagoen That Time erakusketa baino hoberik ez da. Arte Ederren Bilboko museoarekin batera egin dute sorkuntza garaikidetik abiatuz. Sorkuntza zentrotik museora igarotzen den ohiko prozesua irauli egin dugu eta museoaren bilduma bikainaren aukeraketa bat zabaldu dugu Tabakaleran irakurketa berritzailea emanaz. That Time orainean finkatutako begirada batez hurbiltzen da bildumara, baina begirada hori iraganera eta etorkizunera ere mugitzen da. Arteari, denborari eta memoriari buruzko kontakizun berezi bat proposatu digute. 80 artistaren 107 lanek osatzen dute erakusketa. Ikuspegi poetiko eta irudimenezko ariketa batetatik heltzen dio denboraren gaiari erakusketa honek. Museoko bilduma da erakusketaren jatorria eta orain Tabakaleran dago erakusgai artearen eta memoriaren inguruko kontakizun bat proposatzeko. Esanahia ematen diola eta zentzua ematen diola Tabakaleraren ibilbideari eta sorkuntza zentro izaerari ere. Artelanak azaroaren 5 arte egongo dira ikusgai Donostian. Eta gaur hasiko da Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia. Uztailaren 3 arte luzatuko da eta aurten jaialdiaren 20. urtean ospatzeko hainbat berrikuntza egongo dira. Besteak beste 16 film luze eta 25 labur erakutsiko dituzte sail ofizialeko 3 ataletan. Eta baita 2 euskal antzezlan ere. Me di cuenta que el guión iba por el lado de la sexualidad de las mujeres, ¿no? De las mujeres de mi comunidad. 1, B, 2, toma 1. Marca. ¡Y acción! C'est carnivore les blaireaux, non? Bah, là... Both as a woman, psychologically, as a filmmaker, all the employment discrimination that I suffered continues. Eta ekainaren 28 hasiko da Getxo Jazz jaialdiaren 46. edizioa. Uztailaren 2 amaituko da jaialdia eta 18 emanaldi hartuko ditu. Bai musike barri esparruan, bai Algortako Geltokia plazan. Jasmeia Horn abeslari gazteak emango die hasiera kontzertuei. Gaur aurtengo nazioarteko jazaldia aurkeztuko dugu. Folk jazaldiarekin batera, Getxoko musika hitzordurik garrantzitsuena bihurtu delarik. 5 egunez, ekainaren 28tik uztailaren 2
dituen ikergarrizko kalitatezko programazioa hurbilduko diogu publikoari, hainbat emanaldi desberdinetan artista konsakratuen trebetasunak aurkezteko eta baita gazteen talentua uztartzeko ere bai. Getxoko udalarentzat poz handia da, musika genero hau publikoari berriro ere hurbildu ahal izatea. Horrez gain, kaleko kontzertuak ere izango ditugu, kultura herritarrei hurbiltzeko egiten den apustua indartuz. Ez da ahaztu behar gainera Getxok urtero hasiera ematen diola Jazz Euskadi zirkuituari. 26. edizioa dugu aurtengoa, eta egia esan Getxoko jazaldia guztiz errotutako festival ekimen bat dugu gure lurraldean. Eta Frantziako turraren harira gure esku argi utziko du, uztailaren 1, 2 eta 3 Bidasoaren bi aldeetan herri bat dagoela. Izan ere, Euskal Herria mundura eraman nahi du gure eskuk Frantziako turrean. Helburua da turraren bidez munduari erakustea Euskal Herriak 7 lurralde dituela eta erabakitzeko eskubidea duela. Era berean turrerako ikurrinak aurkeztu ditu gure eskuk. Gure eskun, turrak nazio artean duen. Oihartzuna probestuko dugu gure mesua lau haizetara zabaltzeko. Hau da, Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herria dela, eta geure etorkizuna libre erabaki nahi dugula. Euskal Herriak erabaki Basque Decide leloa duten 60.000 ikurrin banatuko ditu gure eskuk turrean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria mundu osora zabaltzeko. Ikur horiek eskuan errepide bazterretara ateratzeko deia egiten diegu Euskal Herritarrei. Guztion artean argi adierazteko gure etorkizuna erabakitzea gure esku egon behar dela. Turreko antolatzaileentzat bertan amaitzen da Espainiako zatia. Eta Frantziara sartuko da lasterketa. Guretzat dena da Euskal Herria. Bidasoa ez da muga, zubia baizik. Eta herri honen jarraipena irudikatuko dugu bertan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.7 askuragarri gero arte izan. Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar